Mila esker eta ongi etorri ona etorri zareten guztioi, omenduei ere, noski gaur esaten dugun bezala, hor jartzen duen bezala, Paulo Txikilla Bertso Eskolari omenaldia egingo dio Hernaniko udalak, Hernaniko herriak ere. Gaur protagonistak omenduak zarete, beraz, gonbite egiten dizueten denei, goiko honetara igotzeko. Zenbat gauza ez ote da izan bertso eskola gure herriarentzat. Aldarrikatuz, neurria eta errima direla gure eta guk obeditzen ditugun arau bakarrak. Inoiz baino seguruago nago herriaren izenean egiten ari gehala omenaldi hau. Zuei esker, Hernaniko Bertso Eskola eta Hernani herria bera erreferentea gara Euskal Herri osoko bertsogintzan. Bertsoak iraun dezala, beste hainbeste urtiak. Esker honeko hitz batzuk esan nahi nituzke. Udaletxeko jenteari hainbeste urte eta gero gurekin gogoratu diralako. Bertso eskola da belaunaldiak elkartzen gaituen lazo. Nere eskerra bertso eskolari, biziko bada bertsua. Transmisioa ala egiten da, kurpila